Bai, kaixo, bai, ongi etorri. Hasiko gea, oso ondo. Egun hon guztioi eta ongi etorri beti bezala gure prentsa agerraldi honetara. Gaur nirekin Ainhoa Mendibil dugu, emun aholkularitzako kidea, eta aurkeztuko dugun parte hartze prozesuaren arduradun edo kide horietako bat. Kontua da gaurko honetan parte hartze prozesua, aurkeztera goazen parte hartze prozesu hau txertatu nahi dugula gobernantza eredu berriarekin. Azkenean, Gipuzkoako Foru Aldundia eta erakunde honekin, bai Gipuzkoako eragileak, udalek eta nola ez herritar orok, ari gara gobernantza gobernu onaren alde egiten. Eta apustu berezi honetan, goengo honetan Foru Aldundiak desburokratizazioan sakontzeko parte hartze edo prozesu berri bat egin nahi dugu. Eta egin nahi dugu batipat Gipuzkoako eragileekin, Gipuzkoako elkarte nagusien ordezkariekin. Ulertzen dugu helburua dela herri entitateek foru erakundearekin egin beharreko izapideak erraztea. Gurekin normalean ohikoa izaten da, harreman bat izatea, kudeatzerakoan badaude izapideak, badaude prozesu batzuk, informazio eskaera batzuk, eta hori guztia nahiko genuke erraztea. Egun hartu eman guzti horiek, elkarteek eta diputazioak daukagun komunikazio eta prozesu, kudeatzaile prozesu guzti horiek erraztea. Eta hortarako egin duguna da gonbidapen bat luzatu Gipuzkoako eragile guztiei, dagoeneko 110 herri entitateek baieztatu egin dute bere parte hartzea Foru Aldundiak entitate horiekin eta foru administrazioaren arteko harremanean erraztu nahi dutela eta desburokratizatzeko ditutako prozesu honetan ere parte hartu nahi dutela. Prozesuaren beraz helburu nagusia adierazita nahiko genuke diagnostiko bat egin, zuzeneko komunikazio honetan ezagutzeko zeintzuk diren elkarteen premiak o premia nagusienak eta jarduera burutzeko egin behar dituzten izapidei dagokionez beraien gogoetak. Eta hor ikusiko ditugu zeintzuk diren gure puntu sendoak eta zeintzuk dira ahuleziak. Eta neko genukena da ahulezi guzti horiek aintzate hartuta holako ekintza plan bat garatu. Ekintza plan bat garatu gero hori eguneroko gure kudeaketan hobetzeko eta nola ez desburokratizazio bide honetan komunikazioa errazteko. Ez gatoz esku hutsik, dagoeneko Gipuzkoako Foru Aldundiak aurrerapen batzuk ere burutu ditu, adibidez interneteko diru laguntzen plataforma eta sinadura elektronikoa ezarri dugu eta lehenengo datu batzuk ere badauzkagu. Plataforman ere diru laguntza lerro berriak ere sartu izan ditugu, gizarte politikan ere aukera eman zaie erabiltzaileei modu digitalean ere eskuratzeko pentsioi eta prestazio ekonomikoei dagozkion ziurtagiriak, eta ikusten dugu baita lehen sektorearekin APP bat jarri genuela eta lehenengo emaitzak ere oso positiboak direla. Beraz, ez gatoz esku hutsik, egia da administrazio elektronikoan ere horrelako bultzada berezi bat ematen ari garela, eta horrek esan nahi du bide honetik goazela. Berriro diot, gure elkarteak izugarrizko garrantzia dukate eguneroko lanean, 6.700 elkarte daude Gipuzkoan, lurralde osoan, hirian eta herrietan, eta egunero lan oso garrantzitsua egiten dutenak. Gure bihotzariteriko bat dira elkarteek eta horiekin ere orain parte hartze prozesu hau jarri nahi dugu abian. Prozesuaren xehetasun guztiak orain Ainhoak emango ditu. Eskerrik asko, Ainhoa. Egun ondan hori,
Emunen partetik, igual saioen azalpenak eta ematen hasi aurretik, aipatu bai, ilusioz, pentsatzen aldundiak bezala, ilusioz heltzen diogula erronka honi. Konstiente gara erronka potoloa dela, esan bezala elkarte pilo bat daudelako Gipuzkoako lurraldean bertan, eta elkarte guzti horiek emunek nahiko gertu ditu nenean badakigulako muga batzuk eta traba batzuk izate dituztela, eta eraberian jakin badakigulako ere muga horiek, ero traba horiek errazteko eta arintzeko interesa izan da ere, dena ez dela posible izango. Eta hori hasieratik ere lantzen ari garan kontu bada, ez dugulako nahi momentu baten ere elkarte ulertzea bapatean egun batetik bestera arazo guztiak konponduko ditugunik, bai ordea aukera asko badaudela ikusten dugu, aldundiak berak ere, edo aldundiari berari ere ikusten diogu interesa konponbide guzti horiek lantzeko, eta beraz, horri helduko diogu saioetan eta prozesuan zehar. Saioak eskualde guztietan izango dira, 18 saio ingo ditugu elkarteekin, eta lehenengo 9 saio izango dira, diagnostikoa egiteko, Imanolek berak aipatu duen bezala, eta hurrengo beste 9 saio ingo dira, konponbideak beraiek lantzeko. Saio guzti hauek segatikan ikusten dugulako garrantzitsua dela prozesua bera inplikatuekin lantzea, inplikatuak entzun eta gero erantzuleak inplikatzea dagokigulako, eta inplikatuak hain zuzen ere badirelako batetik elkarteak eta bestetik zuzenean aldundiko teknikariak. Eta gero noski, aldundiko arduradunak beraiek izango dialako ere akaso konponbidei atea zabalduko dietenak. Zentzu horretan elkarteekin bezala aldundiko teknikariekin ere lanean hasi gara, eta aipatzekoa da, lehen lan saio baten bada ere ikusi dugun prestutasuna beraien partetik, pentsatzen dugu aurrerantzean ere hola izango dela, eta elkartei dagokienean edo saioi dagokienean, bukatzeko aipatu baino ez, aurren zaintza zerbitzua ere eskaini duela aldundiak oingoan, besteak beste saioak iluntzetan dialako, eta badakigulako horrek zailtasun sortzen dizkien herritar arruntei. Orduan, aurren zaintza zerbitzua egongo da, eraberean hizkuntzen kudeaketari dagokionean ere saioak euskaraz izango dira, eta hortaz, gaur egun oraindik euskaraz ulertzeko zailtasunak dituztenentzat itzulpen zerbitzuak eta bestelako laguntzak eskainiko ditu aldundiak. Horretarako guztirako garrantzitsua da, eta baita saioak ere ondo antolatzeko izena ematea. Gero kerrez banago erraztuko zaizue izena emateko zein bide jarri ditugun, eta besterik gabe, aipatu da moduan aldunditi bezala, emunetik ere iruditzen zaigu garrantzitsua dela elkartei gonbidapena eta eskaria egitea parte hartzeko, badakigu Gipuzkoako elkartegintza oso anitza dela, eta aniztasun hori landuala prozesuak, konponbideek ere erantzun zabalago bat emango dietela guztien beharrei, guk alegin guztiak ingo ditugu gure partetik hala izan dadin, esan bezala, aurretik esan bezala, zailtasun batzuk izango ditugu eta ez dugu dena konponduko, baina aukerak lantzeko prestutasuna behintzat badaukagu, eta besterik gabe, hemendik hilabete batzutara gauden espektatibak beteta. La Diputación Foral de Guipúzcoa va a iniciar un proceso con las principales asociaciones del territorio de Guipúzcoa con la intención de ahondar en la desburocratización. Creemos que son muchas las asociaciones que en los diferentes procesos ligados a los presupuestos abiertos, por ejemplo, nos demandan continuamente que hay que mejorar y facilitar y especialmente desburocratizar los trámites que tienen que desempeñar, realizar para desarrollar su actividad. Por tanto, entendemos que este es un buen momento para recoger todas esas aportaciones, propuestas y mejoras que tienen estas asociaciones para, de alguna manera, dibujar, diseñar un plan de acción para, teniendo en cuenta cuáles son los puntos fuertes y los puntos débiles de la relación que tiene la Diputación con las asociaciones, poder mejorar la comunicación y el trabajo que esas asociaciones desempeñan. Guipúzcoa tiene una sociedad civil muy activa y muy dinámica. En estos momentos son más de 6.700 las entidades ciudadanas registradas en el territorio de Guipúzcoa. Es una de nuestras principales fortalezas como
como territorio, son el corazón de Guipúzcoa, lo venimos diciendo en más de una ocasión, que organizan actividades y eventos que dan una importante vida a nuestros pueblos y ciudades y que ponen además en contacto a distintas personas, reforzando vínculos, mejorando la convivencia, el sentido de pertenencia a una comunidad. Por tanto, creemos que son las entidades las que tienen que salir también reforzadas de este proceso de participación ciudadana. Insisto en que no es la primera vez que nos han transmitido las asociaciones que hay demasiado papeleo y demasiados trámites, que el lenguaje que se utiliza por parte de la Administración a veces es muy difícil de entender y que tienen serias dificultades para conocer y, por tanto, cumplir todos los requisitos legales, administrativos y fiscales. Y para ello se pone en marcha este proceso de participación, para conocer de primera cuáles son esas necesidades, esas mejoras que hay que realizar. No venimos, desde luego, sin haber realizado previamente un trabajo desde la Diputación. Y en este sentido me gustaría destacar que ya la Diputación ha puesto en marcha una plataforma de subvenciones en Internet, que se va a implantar también la firma electrónica. Se han incluido las nuevas líneas de ayuda en la plataforma, de tal manera que hoy en día, del total de 114 líneas de ayudas de la Diputación, el 70%, 80 en concreto, se pueden ya tramitar por completo de forma electrónica. Se están dando también avances en ese sentido. En política social se ha facilitado también a los usuarios y a las usuarias conseguir de forma digital todos los certificados relativos a las pensiones y prestaciones económicas. Se han realizado también ya un total de 75.637 notificaciones de forma electrónica, lo que ha supuesto para la sociedad guipuzcoana un ahorro también de 300.000 euros cuando de alguna forma tienen de manera continuada una relación con la Administración foral en este caso. Y también se ha puesto en funcionamiento y además con éxito dentro del mundo de los baserritarras la nueva APP, que además es gratuita y pionera, que permite a los baserritarras realizar gestiones burocráticas y consultar datos por el móvil y que además lo están valorando muy positivamente. Bueno, creemos por tanto que hay todavía mucho por mejorar, mucho que realizar en este proceso por la apuesta que estamos haciendo en la sociedad guipuzcoana por una nueva manera de gestionar, una nueva gobernanza, y en este sentido entendemos que este proceso de participación ciudadana pues va a ser clave en todo este proceso para detectar cuáles son las mejoras a realizar. Sí, Gascón.